familia osoa bildu gara gaur hemen. Elkarte berri bat ezagutzeko asmotan, zuen elkartea, danka-danka, dank-dank, nola da? Danka-danka. Danka-danka. Hori da. Zuek sortutako elkartea, baina hasiko gara hasieratik. Zer esan nahi du? Danka-danka da poliki-poliki. Poloperan orduan poliki-poliki esan nahi du. Hori da, bai. Esan dut, zuek sortu zenutela elkartea, hala da, ez da? Bai, 2011an lagun bezala seginun ibilbide hau, eta bueno, oin elkartea onditzen joan da, eta gure familia be onditzen joan da era berian. Mamadu, ze helbururekin sortu zenuten danka-danka elkartea? Bueno, nik gustu dut, importantzia da bizkat, guk bizitza hemen eta badakizen zer dago handik falta gauza asko, eta hemen daugo okera bizkat laguntzen, eta idea hori etorri da, eta Hori da, zera baten igual basoukun ikuspegi tradizionalagoa, ero elkarte hau dauzken ikuspegi paternalista hori, ez? Senegalen laguntzia, baina azkenean konturatuga beste zentzua daukala honek, ez? Azkenean elkara berazten gazela, eta guk ere eman aldogulan gauza materialak, ero dirua, ez? Proiektu martxan jartzeko, ero eraikitzeko, baina azkenean bueltan jartzen duguna ero askoz gehiago dela, ez? Azkenean bizitza filosofia bat begabiz bere ganatzen, eta gurekin batera Senegalera joaten dienak horrekin bueltatzen dira, ez? Beste gizarte bat, beste bizi modu bat, ero beste ikuspegi bat, ez? Barneratuta eta goguakin hemen bezabaltzeko filosofia hori, ez? Orduan, dimentzio handixaua hartu dago elkartea, zentzu handixaua. Lamin, ze kontatzen dizute lagunek? Ze suerte dukaten Senegalera joatia. Bai, Eta beraiek jo nahi dute zurekin? Bai. Senegal oso handia da, baina ez zarete hariko denetan, non aritzen zarete konkretuki? Senegal da, zorzi milioia personak bizira, ez? Eta zuek denekin ez zaudete. Soñakan dago leku baten garre, da les isla de Sinsalum, da isla bat Jonuaren izana. Jonuaren inburuan dago emererzi islak disberdinak, eta goiaz poliki-poliki ez hartzen eri disberdinak ez laguntzen o gauzak hori. Igual hasiera baten hasi ginen proiektu oso txikixekin, eskolan komunak eraiki, gela berrixak, baina urtiekin beste proiektu handixauak ero sortzen hasi ga, batez be, bertakoei emateko be autorrealizaziorako ero aukerak, ez? Emakumeen kooperatiban adibidez ostatu bat eraberritu zen, orduan kooperatiban dako beste diru sarrera importante bat izaten nahi da. Gero be Dakarren daukagu gaztien dako pixu bat alokatuta, unibertsitate albuan, bestela ezinezko izango litzateke gazte askontzat ikasketak aurrera burutu, kultura eremu bat, artisau tailer bat. Ez dugu aipatu gauza bat, eta denek daukazue soinean, bai Laminek hor Senegal dauka, zure alkandoran ikusten dut Senegal, baita zure txaketan, hemen ere bai. Moda mundua ere sartu duzu danka-dankan, ez da? Hori da, bai. Sartu duzu, moda zer da proiektua daukagu, urtero taratzen dugu bilduma berri bat, eta gisa da, goiazela beste moda bat zabaltzen Euskal Herritxik, kriston errakasta eukitzen da, eta eratzen dugun bakoitzean, Euskal Herriko leku ezberdinetara behin, inkluso, Sevillara eta dana izan. Bizipoza atala da, hau, eta zuek bizipoza transmititzen duzue, bai zuen hitzetan, begietan eta jantzietan. Baina nik galdetu nahi dizuet ere, zuei bizipoza zerk ematen dizuen. Bai? Idatziko duzu hemen, familia? Bai. Ze familia ederra, Ederra. Guapoak, Oso guapoak, eta arropak ere oso guapoak, Elire, beraien amamak esaten du, jostuna dute eta laguntzen die arropa guzti hori egiten, baina pila bat egiten dute, Eta saldu ere bai. Saldu ere, asko. Ez gara harritzen, no? Oso ederra da, kolore ederra ditu. Beti ere jasotako dirua laguntzeko erabiltzen dela. Bideratzen dute guztia berak aipatutako izena, Zuzaitirlaren izena, baina bertara bideratzen dute guztia, bai.
Eta danka elkarteak aukeratu den hitza, zein ote da, Laminek Anabel? idatzi digu, Lamin, ze idatziko zen digu? Ara. Bolo beraz, euskaraz, ze idatziko? Euskalo. Dena balio digute. Dena balio digu, Bai, ezta? noski. Bolo beraz. Ara! Bolo... Ai, ama, Bolo a ver, bolo moidole. Eta Bolo zer esan nahi moidole. du? Nik ez dakit. Ah, berak esango Nik ez digu? dakit. Nik uste oberena beraiei galdetzea Bai, dela. a Nik bolo ber. beraz oraindik, eskas. Bolo moidole, zer da hori? Bolo moidole, bolofen hizkuntza da, bueno, gure filosofia da hori, batera indartsua gara. Bai, azken hori nahi dugu transmitidu, ez? Danok elkarrekin, edo elkar laguntzarekin, edozein arazo, edo incluso edozein jai egun, edo dana dela aberatzagoa, ez? Ba, bolo moidole, familia. Bolo moidole, dira. Gure lema bihurtuko da. Asko Oso gustatzen polita. zait. Baita nire esan nuen, gure lema bihurtuko da. Bai. Bizipozaren lema bihurtuko da. Bolo moidole. Bolo moidole. Bolo moidole. Oso ongi, jarriko dugu? Egunero horrela aritzen garagu. Bolo moidole. Gustatu zaizu, Xabi? Bai, asko gustatu zait, bai. Bai. Urdina. Bai. Bai, ze gertatzen zaigu hau, eta gara zer egin behar du, hau ere... Bai, hau osatuko dugu, Osatuko ezta? dugu. Agian hemen egongo da zerbait, bueno, ez dakit, Ba, hori izango da Hau saria. zaila, idazteko, Bai. zaila. Hemen seguru izango da, Anabelek esan zigun sorpresa bat zeukala guretzat, ari zela pentsatzen zer egin honekin. Zuentzat, behar bada- zuentzat, etzen sorpresa. Bueno, edo Esan hartu edo induzu. publikoarentzat. Ba, hori izango da hemen jarriko du, behar bada, bueno. ez? Bai, bihotz